Arratsalde on hori hasingo dugu osoko bilkura. Lehenengo puntua daukagu 2024ko abenduaren 17 egindako bilkuraren aktaren onarpena. Honen inguruan zerbait komentatzeko? Orduan bozkatu egingo dugu. Aktaren aldeko botoak, aho batez. Bigarren puntua daukagu eranski onartzea etxeko laguntza zerbitzua finantzatzeko Gipuzkoako Foru Aldundiaren eta Gobernu Federalaren arteko hitzarmenaren ondorio ekonomikoak zabaltzekoa eta hasierako indarraldiari amaiera ematekoa. Hemen daukagu herritartasun batzordeak egin duen irizpena eta proposatzen dien akordioak ondakoak dira. Lehenengoa Gipuzkoako Foru Aldundiaren eta Gobernu Federalaren arteko lankidetza hitzarmena luzatzeko onarpena ematea. Hartara, etxez-etxeko laguntza zerbitzua 2025ko urtarrilaren 1-tik 2025ko irailaren 30-era finantzatzeko. Bigarrena, alkate Andreari eskumena ematea hitzarmena sinatu dezan, zein administrazioak hiri bate bidez formalizatuko baita. Eta hirugarrena, akordio hau Gipuzkoako Foru Aldundiari eta Gobernu Udaleko kontratailetza sailari jakinaraztea. Legez ezarrita dagoen eran, eta halaber Gipuzkoako aldizkari ofizialean udalen iragarki taulan eta gardentasun atarian argitaratzea. Hemen inguruan zerbait komentatzeko? Ez badago ezer bozkatu egingo dugu. Orduan, proposamenen aldeko botoak, aho batez. Hirugarren puntua, Gobernuko bide publiko jakinetan ibilgailuen aparkamendu mugatu arautzeko ordenantza behin betiko onartzea. Kasu honetan daukagu lurralde batzorde informatzailearen irizpena. Hau hasiera batean onartu zen ordenantza hau, alegazio bat egonda elkartu Gipuzkoako desgaitasun fisikoa duten pertsonen federazio koordinatzaileen aldetik, eta terminologia aldetik minusbaliatua jarri beharrean desgaitasuna duten persona aldatzeko. Eta egoki ikusi aldaketari egitea, eta orduan proposatzen dien akordioak ondorengo hauek dira. Lehenengoa, elkartu Gipuzkoako desgaitasun fisikoa duten pertsonen federazio koordinatzaileak aurkeztu duen alegazioa onartzea. Bigarrena, Elgoibarko bide publiko jakinetan ibilgailuen aparkamendua denbora mugatukoa arautzen duen ordenantza behin betiko onartzea. Ordenantzaren testuan jaso dira arestiko delegazioa onartzenaren ondorioz egin beharreko aldaketak. Hirugarrena, arestiko ordenantzaren testua Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratzea, tokiko araubide oinarriak arautzen dituen aprilaren 2ko 72 artikuluak sinatutakoaren ondorioetarako. Eta laugarrena, akordio hau elkartu Gipuzkoako desgaitasun fisikoa duten pertsonen federazio koordinatzaileari jakinaraztea legez ezarrita dagoen eran. Zerbait komentatzeko? Bai, Aitziber. Urriko osoko bilkuran, EH Bilduk planteatu zuen, horrelako ordenantza bat aldatu aurretik, ondorioetan erreparatu behar dela, zen eta edozein aldaketak, kalte batzuk eragiten ditu, kaltetu batzuk dauzka bere inguruan, eta hori horrela jakinda, erakunde publiko batek horrelako erabaki bat hartu horretikan, kontuan hartu behartu bi baldintza edo bi puntu. Bata izango da, kaltetuak egongo direla kontuan izan da, egoera berri hori justuagoa izango dan, edo ez? Justuago esaten dugunean, egon daitezke adibidez, baliabide ekonomikoak gutxi daukaten pertsonak eta hauek kaltetuak baldin badira, orduan litzateke aldaketa justua izango, eta bigarren izango litzateke aber dagoen kaltetu hauentzat aringarririk edo zerbait bere egoera arindu dezaken neurririk. Eta horregatik, horretarako aldaketa egin aurretikan, zuzenean hitz egin beharko litzateke pertsona hauekin edo bizilagun hauekin, eta ondoren alternatiba egokiak eskaini ahal izateko.
3 hilabete hauetan, ordenantza hau jendaurrean jarri da, eta auzokide askoren kexak eta sarriak ikusita, egon da alternatiba bat bilatzeko aukera, baina ez da gaia bat ere landu. Aparkaleku libre hauek OTA aparkalekuetatik ordezkatzeak Sicilionen inolako alternatibarik planteatu gabe egingo da. Arazo hau herriko beste eremu batzuetan jasaten ari garen aparkaleku galerari gehituko zaion arazo bat izango da. Eta herritarrei arazoa arindu beharrean handitzen ari gatzaizkie. Bueno, argitziarren ez naiz eztabaida horretan sartuko, zuek prozesu honen parte izan zerate, batzorretik pasatu da, ez dezue proposamenik egin, alegazioak prozeduran parte dira beharra daukatenak edo hala uste dutenak aportazioak egiteko, eta egondan alegazio bakarra izan da terminologia eskaera bat, terminologia aldaketa eskaera bat. Ez da egon eskaerarik aldatzeko egindan modua, planteatu dan modua, ez EH Bilduren partetik, eukidezuela aukera esposizio publikora pasatu aurretik batzordetan hori egiteko eta ez dezu egin, eta alegazioak bakarra egonda, denboran 3 hilabetez esposizio publikoan egon eta gero, eta izan da terminologia aldaketa bat, beraz ez dugu ulertzen zer esaten dezuen egon diala ez dakizen bat kexa. Bueno, alegaziorik ez bakarra eta aldaketa hori txertatu da. Beraz, bozkatu ingo dugu, ez dugu ulertzen zetara datorren orain komentarik. Bueno, guk bai eskatu genuen alternatiba batzuk aurkeztu behar zirela eta argi dago ez dela egin ezer horren inguruan. Eta gera ez gera gu alternatibak planteatu behar ditugunak, zuek zarete gobernuan eta zuek izan behar zarete alternatibak planteatu behar dituzuenak. Gogoratzen baldin badugu adibidez Kinkoneko obrekin gertatu zena, gobernu taldeak lehenengo garaje jakin batzuen jabei aparkaleku publiko batzuk erreserbatu zizkieten, hori hartzera erabaki zuen, garajerik gabeko beste gainontzeko bizilagunek zituzten aparkaleku aukerak ondikan ere gehiago mugatuz, Kinkoneko garajedunei kalte ordain zuzena eman izan balitzaie, beren kaltea arinduko zen eta ez genuke garajerik ez duten beste bizilagunei kalterik eragingo. Hau da, arazo puntual bat gainontzeko herritarrei traspasatu zitzaie. Une hartan gainera, etzen bezatu Urasandiko bizilagunek izango zituzen irisgarritasun arazoei alternatiba bat planteatzea. Urasandiko 60 urtetik gorako bizilagunei herribusa doan eskentzea obrak irauten duten bitartean, norabide honean doan bidea da edo norabide honean hartutako neurri bat da, baina zalantzari gabe neurri partzial bat dela iruditzen zaigu, ez bai dio ematen soluziorik Morkaiko kalean kendutako ia 30 aparkalekuren faltak eragiten dituen arazoei. Guk EH Bildu Garaiakeko orubea alternatiba bezala planteatu genuen, baina argi dago ez duzuela kontuan hartu, eta esango ez dugula alternatiba planteatzen, baina noizean bin planteatzen dugu, eta ez noizean bezik eta askotan. Siciliongo aparkalekuekin antzerako zerbait pasatzen da. Ordenantza aldaketa horrek arazo bat eragingo die Elgoibarko bizilagun askori eta batez ere garaje pribatu bat ez daukaten bizilagun horiei. Siciliongo erabiltzaile asko, aldikako aparkaleko erabiltzen duten erabiltzaile horietako gehienak kanpotarrak izanik ezin dieguna da beraiei erraztu eta gure herritarrak kaltetu. Ez nahaztu gauzak, hitz egiten gaude eta ordenantzari buruz. Eta hitz egin dezu herriko aparkaleku guztiko kontu puntual desberdinetaz. Urasandi zubiak eduki dituan afekzioak konpondu dira modu baten nun tao guneak ez ditun ikutu. Morkaiko kaleko aparkalekuak beste obra batetaz ari gera, Urasandiko zubia, uste dut hemen hasi gerala hitz egiten, aprobetxatu dezuela trena pasatzen zagoala, buru tipazo zaizuen guztia azaltzeko, eta hau da, eta ordenantzan alegazio bakar bat egondala pasatu behar dugu plenotik, terminologiaz hitz egiten duana, ez dugu inungo proposameni jaso, ez zuen partetik, ez da inungo herritar partikular zein taldeengatikan jaso izan bagenu landuko genula ez eduki zalantzarik, zuen proposamenak jasotzeko pres gaude, etorri batzordera eta horietaz hitz egingo dugu, gustora jasoko ditugulako, Elgoibarra hobetzeko etortzen dian edozein proposamen, baina orainari gera hitz egiten eta ordenantzaren aldaketaz, alegazio bakarra egondana,
elkarte baten partetik terminologia aldaketa bat egiteko, besterik gabe, eta hori da bozkatuko deguna. Bozkatzera guaz. Orduan, proposamenaren aldeko botoak, kontra, 10 alde eta 7 kontra. Laugarren puntua daukagu Gipuzkoako Foru Aldundiak eta Algoberku Udala 2022ko maiatzen 20an sinatutako lankidetza hitzarmenaren, hau da 6E El Pilar eremuan, adinenkoentzako gizarte zerbitzuen hornikuntza eta parkaleku bat eraikitzeko hitzarmenaren eranskina onartzea. Hemen daukagu lurralde batzordeko irizpena eta proposatzen dien akordioak honakoak dira. Lehenengoa, Gipuzkoako Foru Aldundiaren eta Algoberku Udalaren artean 2022ko maiatzaren 20an 6E El Pilar eremuan adineko pertsonentzako gizarte zerbitzuen ekipamendu bat eta aparkaleku bat eraikitzeko sinatu zen lankidetza hitzarmenaren eranskina sinatzeko onarpena ematea. Eranskinean adosten da exekuzio proiektuaren arabera titularkidetasun zatiezinaren ehunekoak honela banatzea. Hitzarmenean eragina izan dezaketela aurreikusten den guztia aplikatzeko. Gipuzkoako Foru Aldundia 193,71 eta Algoibarko Udala 116,39. Guztiz indarrean jarraituko dute eta ezarri beharrekoak izango dira hitzarmenean gainerako baldintza eta xedapen guztiak. Bigarrena, alkateari edo hura ordezkatuko duen alkateordari eskumena ematea lankidetza hitzarmena eranskina sina dezan. Eranskina administrazio agiriaren bitartez formalizatuko da. Hirugarrena, akordio hau eta honen egiaztagiria bidaltzea Gipuzkoako Foru Aldundira. Zerbait esateko daukazue, Aitziber? 2023ko abenduan Pilar E6ko eremuan eraikiko den adinekoen egoitza eta parkaleku publikoen xehetasun txostenari alegazio batzuk aurkeztu zizkion EH Bilduk, izan ere ekipamendu osagarrientzako kokapenak murriztu egiten zuen udalak, kasu honetan Elgoibarrek hasieran planifikatuta zeukan espazio hori. Momentu hartan guri zegokigun espazio metroei dagokienez berdina izan arren, erabilpenan bai zegoen muga bat eta erabilpenean bai galtzen genuen. Horregatikan eskatu genuen ekipamendu osagarri egintzako beste kokapen bat eta aparkaleku beharri buruzko azterketa bat egitea ere gehitu genuen. Enpresa esleipendunak idatzi du exekuzio proiektu bat eta honen arabera Elgoibarko udalari zegozkion zatia edo portzentaia murriztu egingo da 19,25-tik 16,19 pasatuz. 2023ko abenduan gobernuak plenu honetan esan zuen erabilgarritasuna aldatzeak ez zuela eraginik izango guri zegokigun zati horretan, baina orain, dokumentu honen arabera, 300 metro karratu inguru gutxiago izango ditugu aparkalekuetarako. Eta ez hori bakarrik, zeren eta dokumentazioan aipatzen dena da, hitzarmen hau aldatzeko eranskina tramitatu ahal izango da, baldintza hau edo egokitzat jotzen direnak argitzeko edo zehazteko. Ekarpen hori buruzko baldintza horrek besteak beste, titularkidetasun kasuistikei eta haien eragin ekonomikoari buruz behar du. Beraz, aukera honen aurrean zer egin du gobernu honek Elgoibarrek izango duen espazio galera hori ekiditeko. Gogoratu behar dugu Aldundiari doan emandako orube batean, titularitate publikoko, baina gestio pribaturako enpresa pribatu batek kudeatutako egoitza baten bat izango dugula Elgoibarren, enpresa pribatu horrek erabakiko duela, azken finean gure zaintza beharrak zeintzu diran eta bere inguruan erabakiko duela, eta hori gutxi ez balitz, herri honen beharrak eta interesak zaindu beharrean, enpresa horrek burututako exekuzio proiektu hori bere zer egin gabe, zer negoziatu gabe, alternatiba aurkeztu gabe, ontzat emango da. Ez dakigu zer izango den hurrengoa, guk ezin dugu babestu, gure herriak titulartasun publikoko espazioa etengabe galtzen joatea. Beraz, kontra bozkatuko dugu.
Bai, Andrea. Bai. Bueno, guk oso pozik gaude gaurkoan kontratu aldaketa hau osoko bilkurara ekartzea. Hau, udalak administratiboki eman behar duen azken pausoa da, eta oso gertu gaude eskabadorak lanean ikusteko. Gaur onartzen den aldaketa hau, 2022ko maiatzaren 20an Elgoibarko udala eta Foru Aldundiaren artean sinatutako hitzarmenean aurreikusten zen. Aurreikusten zen, portzentaia zehaztuko ziala oinarrizko proiektu batetan, eta oinarrizko proiektua hori ailegau da. Eta portzentaiak aldatu dira, bai, egia da. Elgoibarko udalari tokatzen zaion portzentaia jaitsi egin da. Baina, klaro, gauza bat laga behar dugu. Elgoibarri tokatzen zaion partea aparkalekuak dira. Giza zerbitzuetarako bideratuta dagoen portzentaia Foru Aldundiaren eskuz dago, eta beraiei portzentaia igo egiten zaie. Orduan, guk ordainduko dugu portzentai horren arabera. Aparkalekuak partzelaren erabilera zein dan kontutan hartuta, aparkalekuak ezian derrigorrez egon biharro. Baina, herritarrentzat onura bat izan zitzakeen pentsatu zuen aurreko udal gobernuak, eta horregatikan aparkalekuak egitea lortu zuen. Aparkaleku horiek gure kargu, noski, bai. Baina, puntu garrantzitsu bada, dakagu hemen mahai gainean. Proiektuaren xedea zaintza zerbitzua da, ez dira aparkalekuak. Aldaketa honekin, portzentaia handiagoa bideratzen da zaintza zerbitzura. Uste dut, arazorik ez dugula edukiko inor horrekin. Erabilera sozialerako bideratuta dagoen azalera, aparkalekuetara bideratuko balitz, orduan bai, orduan koloreak aterako zeniguteke, baina hori ez da egia, horrela ez da. Guk oso klaru dakagu, hemen aurkeztu dugun, gaur bozkatu behar dugun aldaketa hau onerako dela, Elgoibarko herritarrentzako, eta ez dakagu ezer gehiago esaterik. Bigarren txanda egongo da, Aitziber. Aldundiari eman zitzaion orube bat, Elgoibarren adineko egoitza bat egiteko. Guk doan emandako partzela batetan. Aldundi honek egoitzaren gestioa enpresa pribatu bati ustea erabaki zuen. Horrela eta esarri zen, enpresa horrek partzelaren 80% erabiliko zuela egoitza eraikitzeko, enpresa pribatu bati txosten bat egiteko, eraikina eraikitzeko, eta esaten digu, gurea zen 20% zati horretatik 16%ra pasatu behar gerala. Zeren eta bestela, enpresa horrek ezintu bere ekipamendu osagarriak jarri eta espazio bat behar du ekipamendu osagarri horientzako. Enpresa pribatu honek operazio horretan, errentagarritasun handitzen du operazio honetan, baina guri galera bat eragiten digu aldaketa horrek. Horren aurrean, Elgoibarrek aldaketa horrek eragiten digun kaltea arintzeko, negoziatzeko aukera izan arren ez da egin. Ez da aprobetxatu aukera hori. Beraz, zergatik ez dira defendatzen herri honen interesak? Kontra bozkatuko dugu, noski. Bai, Andrea. Bai, gauzatxo bat. Guk doain eman digu Foru Aldundiari partzela. Partzela hori guri ere bai doain eman ziguten. Guk eskertu nahi dugu guraso elkarteari Elgoibarko udalari eman zion lagapena emaitza ez dakiz zelan esaten dan, eta guk hori erabiliko dugu Foru Aldundiaren laguntzarekin gizarte zerbitzuetarako. Guk usten dugu egiten ari garena zentzuzkoa dela. Guk herritarren eskubideak bermatzen ditugu, Elgoibarko pertsonen bizi baldintzak hobetzen ditugu, eta gizarte kohesioa lortzen ditugu eraikin honekin. Pertsona da guretzat ardatz nagusiena. Arreta integrala eta pertsonalizatua eskainiko da Errezabal egoitzan. Zaintza fisiko eta sanitarioak emango dira, eta horrez gain, ongizate emozionala eta soziala sustatuko da. Jardueren eta tratu hurbilaren bidez, bertan egongo direnei bizitza duina bermatuz. Hori da Elgoibarko udalak egingo duena. Bozkatu ingo dugu.
Orduan, proposamenaren aldeko botoak, kontra, 10 alde eta 7 kontra. Bosgarren puntua, EH Bilduk aurkeztutako idatzia, Iñigo Loyola Garate hirigintza batzorde buru gisa eta DBMNeko ordezkari gisa dimisioa eskatzeko. Bai. 2024ko urtailaren 4an, alkatetzaren dekretu bidez, Elgoibarreko 8 landa bideren irisgarritasuna hobetze aldera, asfaltatze lanak kontratatzeko espedientea onartu zen. Lan hori, Excavaciones y Transportes Orsa SL enpresari esleitu zitzaion. Esleipen honi egokion memoria teknikoa Elgoibarreko landabide publikoen maparekin alderatzean, diru publiko egindako 8 esku hartzeetatik 2 titulartasun pribatuko bideak zirela egiaztatu genuen. Auzia argitzeko asmoz, iazko abenduaren 3an jarduera hori justifika zezaken informazio eskaera bat erregistratu genuen. Legeak erantzuteko ezartzen duen hilabeteko epea gaindituta egon arren, ez dugu inolako erantzunik jaso. Berdin gertatu da, urtarrilaren 21ko lurralde batzordean, non gure zinegotziek ahozko argipenak eskatu zituen. Udaleko arduradun politikoen erantzunkizuna da, diru publikoaren kudeak eta garbia eta gardena egitea. Bi landabide pribatuan diru publiko ordaindutako asfaltatze lanak inolako justifikaziorik eman gabe egiteak agerian uzten du erantzunkizun politikoak eskatu behar direla diruaren balizko bidegabeko erabilerarengatik. Erabilera okerra larriagotu egiten da, orain arte dugun informazioaren arabera, 2 mendibide pribatu horietako bat aurretik asfaltatu gabea zelako, eta oraingo esku hartzea bidearen titular pribatuak obra lizentziarik eskatu eta jaso gabe egin delako. Horregatik eskatzen dugu osoko bilkura honi, Iñigo Loyola Garateren dimisioa lurralde batzordeko arduradun eta DBM landa garapen elkarteko ordezkaritza karguetatik. Bueno, lehenik eta baina eskerrak eman gerturatu zeraten guztioi Iñigori babesa eskaintzera, batez ere auzo alkatiari guretzako importantea da gaur. Zuek hemen egotea, azkenian zuek zerate gure hartu emana, auzoetara gerturatzeko Iñigokin batera, eta garrantzitsua da zuek hemen eukitzia, eta eztabaida honetan, bueno, zuek ere parte izatia. Nere partetik esan, hasteko udal gobernuan partetikan babes osoa daukazula, bi alderdiak, osatzen dugun bi alderdien partetikan, hasieratik babes osoa eukidozula. Uste dut hemen gaudenok eta Iñigo ezagutzen dugunok badakigula, persona guztio bezala gure gauza on eta txarrak edukiko ditugula, Baina argi dagoena da Iñigo beti auzolanean egondala, beti egondala baserri auzuetan, oso ondo dakixala zer bide zapaltzen duan eta nola lanin auzuetan bizitzeraten personen bizikalitatea hobetzeko, azkenian gure legealdi planian holaxe jasotzen genuen, auzotarren bizi kalitatea hobetu nahi degula, ur hornidura saria gerturatu nahi dugun bezala landabideak hobetzia da gure helburu nagusietako bat, eta uste dut Iñigo horregondala beti hori bilatzen, eta horregatik gure babes osoa daukazula zalantzarik ez izan. EH Bilduk aurkeztutako testuari begiratzen badiogu, badaude bertan hainbat ideia eta afirmazio uste detenak azalpena merezi dutela, Ze testu irakurtzen hasten geran momentuan, alkatetza dekretuz erabaki bat hartzen dela, Gustatuko litzaidak hemen pedagogiare bai egitea, ze uste dut udal jardunak merezi duela errespetu bat. Hemen politikariak bakarrik ez gaude, eta alkate batek dekretu bat sinatzen duen erako gutxienez 5 teknikarik eman diote bere oniritzia, 5 teknikarik sinatu dute dokumentu hori, ikusi dute justifikatuta dagoela, behar bat dagoela, aurrekontua dagoela horretarako, idazkariak dana legearen barruan egiten dela ziurtatzen du, eta ondoren, iristen da alkatearen maila, eta ondoren sinatzen da dekretu hori. Alkate dekreto bat ez da kapritxoz norbaitek goiz baten idazten duan dokumentu bat. Hitz egiten da baita ere justifikaziorik gabe egiten dela, Landabideen asfaltatzen lanak urtero gutxi gora bera 100.000 euro inguruko lizitazio baten ateratzen dira. Lizitazioak berak dakar justifikazioa bere prozesuan legalki horrela eskatzen dalako, eta hori izan da guk egin degulako. Beraz, honekin esan ditena da, berme guztiak betetzen ditugula udal honetan lizitazio publiko bat ateratzen dugun guztietan, baita prozesu honetan ere, eta erabat justifikatuta dagoen proiektu bat izan dela. Aipatzen da gero ere bai, inolako, nola esaten duzue,
Titulartasuneko bideak diala ez daudelako inventario horretan. Inventario hori sortu zen 2013an udal honetan, 2010an mapa bat egin eta egin aurretik. Zer esan nahi du horrek? Aurretik egindako asfaltatze lan guztiak bide pribatuetan egiten zirela? Zer da bide pribatu bat? Zer da mendibide pribatu bat? Eta horretarako jaso dozue, zuen e-mailetan teknikari baten txosten bat azaltzen nola determinatzen den bide bat pribatua edo publikoa dan. Inventario bat edukitzea oso ona da eta udal gehienek daukagun erraminta importante bada bide publiko horiek hobeto kudeatzeko. Baina hortik kanpo dauden bide asko publikoak dira. Horrek ez du determinatzen bertan daudenak pribatu izaera hori hartzen dutenik eta udalak ezin duanik bertan ezer garatu. Esan deten bezala lehen, olako proiektu bat aurrera eramaten danean justifikazio prozeso bat dago, ez? Eta egia da, bai egiten dela tekniko eta politikoen arteko lan bat nun lehen esten dan, nun nahi dan, ez? Diru hori gaztau eta zergatik justifikazio horretan. Eta argi dago, kasu honetan, lehen sektorera bideratzen dian produkzioek lehentasuna daukatela. Noski, guretzako garrantzitsua da gure herrian hori bermatzea eta horregatik bide hauek zeuden bertan sartutan. Publikotasunera jotzen badigu berriro ere, esan zaizue teknikoki bialdu zaizuen testuan Gipuzkoako errepide eta bidei buruzko foru arauak bere 3.3 artikuluan esaten duala. Erabilera publikora irekitako lurreko bide eta komunikazio bide guztiak titulartasun publikokotzat jotzen dirala. Eta titulartasuna foru aldundiarena ez baldin bada udalanena dela ulertuko dala. Esan ere bai, inventario hori izan dela, ez? Eztabaida honetan egondan, gure artean azken egunetan eduki ditugun bileretan hainbatetan azaldudan termino hori, ez? Inventarioarena. Inventario hori egiten da, enpresa batek udalari, udal guztietan egiten den bezala, egiten dion txostenen bitartez. Eta kasu honetan, justifikazio prozesu hori egitera egindoa zenean, enpresa horri galdetu zitzaion. Bide hauek egokitasun hori betetzen dute eta bai, inventario horretan sartzeko bezala daude. Plenotik pasatzea faltako zan, beraz, zer lehen ezten dugu? Burokrazia behar bati? Zer lehen ezten dugu? Plenotik pasa behar dela? Uste dugu txosten batek esaten badu bide hori publikoa dela eta inventario hori egitera eramaten gaituen enpresa horrek bere egokitasuna ikusten badu teknikariaren lanarekin batera, uste dugu erabat pertinentea dela hori horrela egitea. Eta bukatzeko erantzunkizunaz ere hitz egiten da, eta hemen bai nahiko nuela oso argilaga gure udalean erantzunkizuna eta konpromisoa dirala gure ardatzak. Legealdi planean horrela jasotzen genuen eta gure zinegotzi guztiak hori egitea arduratzen dira. Eta udaletxean sartu nintzanean esan nuen, erantzunkizunez jokatzen dugula danak. Eta zinegotzien lana goraipatu beharko genukela segutako bakoitza, baita zuek ere bai, gure denbora eskaintzen diogu, batez ere zinegotzien lanean, gure denbora dedikatzen diogu herri hau hobetzeari. Eta uste dut hori, izugarrizko lana dela, horrelako aurrerapauso bat ematea eta horrelako ekintzek ez digutela inori laguntzen. Horrelako erasoak ez direla onak. Guretzat ez dira, baina uste dut zinegotzientzat bere osotasunean eta udal batek merezi duen errespetuan ez daudela jasota horrelako babesak. Beraz, gure aldetikan esan babes osoa dakazula Inigo, ezetz bozkatuko digula mozio honi, eta gure aldeukiko dezula babes guztia jarraitzeko oinarri bezala lanian. Erantzun nahi badezu. Harritzen nau, normalian txikitik handira hasten gera, eta kasu honetan zuk indezula lengua interbentzioa. Irakurri indet bakarrikan eskaera. Zan dizut, ia zeus esango zenun, Ez, alderantziz, ni badazkat, bi txanda dauzkat hitz egiteko, eta biak aprobetxatu ditut, horregatik, arraro egizu zait, zuk hitz hartzea. Lehenik eta behin, hainbat kontu argitu nahiko nituzke, dimisio eskaera honek ez dauka loturarik ez lehen sektorearekin, ez gure baserritarrek dituzten behar edo gabeziekin ere. Ez dauka inolaz ere horrekin loturarik. Gure eskaera arduradun politiko batek bere arduren barruan diru publikoen erabilera okerragatik bere gain hartu beharreko erantzunkizun politikoaz ari gara. Eta EH Bilduk ez du inoiz zalantzan jarri udaleko teknikariek egiten duten lana eta beraien profesionaltasuna, inoiz. Beraz, hasteko, nik uste, gertaera hutsak nola izan diren kronologikoki azaltzea komenduko litzatekeela eta aipatu egingo ditut. Udalak lantabide batzuk konpontzea erabaki zuen. Baina horietako bi
ez zeuden titulartasun publikoko ondasun inventarioan sartuta. Ez da ere, Elgoibarko baserri bide publikoen mapan ere. Beraz, pentsatu daiteke, printzipioz pribatuak direla. Abenduan 3an, gaia argitzeko, eskaera idatzi bat erregistratu genuen, eta ondoreko lurralde batzordean ere bai, horri buruz galdetu zen. Ez zaigu idatzitakoari buruz erantzun epe legalean, eta batzordean ere bai, ihesbidean ibili zaizkigu. Horren aurrean, EH Bilduk diru publikoarekin bi bide pribatu asfaltatu direla ikusirik, horren arduraduna den Inigo Loyolan dimisioa eskatu du, larritzat jotzen dugulako, behar handia dukaten bide publikoak konpondu ez, baina ondoan dauden bide pribatuak konpondu eta diru publikoz ordaindu direlako. Dimisio eskatu eta handik ezertara, oso denbora gutxira, bilera eskaera bat iritsi zitzaigun alkatearen izenean. Gaia argituko zeraren itxaropena joan ginen bilera horretara, baina bakarrik esan zitzaiguna izan zen okerren hitza da. Auzian dauden bi bide horiek publikoak zirela esan zitzaigun, eta etzen agertu, etzen mahai gainean jarri, hori justifikatzen zuen inongo agiririk. Ostiral arratsaldean, gaiaren muinera, gainen muina lartzen edo iristen ez diren bi dokumentu iritsi zitzaizkigun, eta atzo beste bat, non argudiatu nahi zen, justo eztabaidan dauzkagun bi bide horiek publikoak direla. Arretaz aztertu dugu azken agiri hori, baina irakurri ondoren, idatzi hau aztertu ondoren, guk geneukan tesi hori berretsi bakarrik berretsi egiten du. Beraz, idatzi horretan, 3 ideia nagusi dira aipatzen direnak. Bata da, Gipuzkoako errepide eta bidei buruzko foru arauaren 3.3 artikuluak hauxe diola. Hori da, idatzien esaten dena. Erabilera publikora irekitako lurreko bide eta komunikazio bide guztiak titulartasun publikotzat jotzen dira. Eta titulartasuna foru aldundiarena ez baldin bada, udalarena dela ulertuko da. Hori da, zuk irakurri duzuna. Baina aipatutako artikuluak benetan esaten duena, literalki, hauxe da. Jendeak erabiltzeko irekita dauden lehorreko komunikabide guztiak herri jabekotzat hartuko dira. Udaletik bidali zaiguna zergatik den interpretazio lausoa eta ez literala, hori, alkatea berak jakingo du, baina ez dirudi intentziorik gabekoa denik. Izan ere, jendeak erabiltzeko irekita eta alkateak esan duenaren erabilera publikora irekitako esamoldeak nabarmen dira ezberdin. Bigarren puntuan, bideen foru arauak dioen jendeak erabiltzeko irekita kontzeptua argitzeko eta justifikatzeko azaltzen dira 4 irizpide edo 4 baldintza daitezkela idatzi hortan horrela azaltzen dira. Eta 3. puntuan azaltzen dena da azkenik titulartasun publikoen ondasunen inventarioan ez egoteak bide bat publikoa ez izateak ez duela esan nahi publikoa den edo ez. Beraz, alkateek berak emandako irizpideak jarritua bi bide publikoak diren ala ez jakiteko, lehen irizpidean, izango litzateke. Agiri zaharretan agertzea. Eta referentzia 1954ko orto argazkiak izanik, Txerriastegiko bidea ez da geri horietan, bai aldiz Ballibarkoa. Bigarren irizpidea. Aintzinako kartografian agertzea, hori omen da. Txerriastegiko bidea ez da ageri horietan eta Ballibarkoa bai. 3. irizpidea. Bideek katastrofo poligonoak bereizten dituzten edo ez begiratzea. Gaurko arazora ekartzen gaituen bi bide hauetan ez da ez baten eta ez bestean betetzen. Eta 4. irizpidea. Bideak publikoak direla berresten duten nahiko lekutza edo lekuko egotea. Eta horretarako udalak lekukotza prozedura bat zabaldu behar du eta orain arte ez du horrelakorik egin. Eta Txerriastegiko kasuan beste hauek gehi ditzakegu. Bide hori berria da eta jabe pribatuaren beharretarako eginako bidea da. Pribatuki ordaindu zen, bai bidea bera egitea eta baita ere bere mantenua. Jabegoaren erroldan ez da bide horren aipamenik egiten, publikoa balitz agertuko litzateke eta ez da agertzen. Areago,
lursailaren titularitate aldaketan, azkenengo egin den titularitate aldaketa barne, ez da bide zorrik aitortzen. Titulartasun publikoko bideentzat foru arau gainera ezartzen du bidearen mugaketa bat egin behar dela, eta hori ez da bide honen kasuan inoiz ere egin. Hortik guztitik eratortzen da txerri astegirako bidea pribatua dela, gaur arte behintzat. Erabilera publikorako irekita baino, erabilera pribaturako irekitako bide bada eta horretarako mantendu da. Eta bide horren funtzio bakarra izan da esplotazio pribatu baten hornidura. Ballibarriko bideari buruz. Baldintzak betetzen bazituen, zergatik etzen 2013an onartutako inventariora gehitu. Zergatik ez dira udalak eta foru arauak ezartzen dituen prozedurak jarraitu. Bide hau titularitate publikora pasatu denaren datu zehatzik ez dugu. Ez da inongo prozedurarik ireki udaletxean honen inguruan. Alkateak esango du zergatik 2013an mendiko baserri bide guztia publiko egin ziren eta hau etzen egin publiko. Eta azkenik bide horren erabilera praktikoari buruz esan behar dugu praktikan bide pribatua dela, zeren ez dago herritarrentzat bide horretan sarbiderik. Jarraitu beharreko prozedura guzti hauek lurralde batzordeko arduraduna den Loyola jaunak ondo ezagutzen ditu, zeren ez da gai hauetan hasi berria. Lurralde batzordeko arduradunak abenduko eta urtarrileko bi batzordetan bere kudeak eta gai honetan defendatzeko eta azalpenak emateko aukera izan zuen arren, ez zuen emandako aukera aprobetxatu. EH Bilduren abenduko eskaera auzi hau argitzera bideratuta zegoen, zergatik ez zaio EH Bilduren eskariaren erantzun epe legalaren barruan, eta bakarrik dimisioa eskatutakoan 3 egunetan hasi zarete bilerak eskatzen eta dokumentazioa bilatzen. EH Bilduk emandako pauso guztiak garbiak dira, 2 hilabete eman dira gaia argitzeko eta udalak ezarritako araudik eta prozedura guztiak jarraitu ditugu. Interpretazioak eta bakoitzaren errelatoa gainetikan datuak dira nagusi balio dutenak, eta honen arabera titulartasun pribatuko bideak konpontzeko diru publikoa erabili da, beharrezko baldintzak eta bermeak bete gabe. Ordezkari politiko guztio gardentasuna eta objetibotasuna bermatzeko prozedura batzuen menpe dago gaude, eta diru publikoaren erabilera erabakitzen den duen kudeatzaile eta arduradun batek ezin du hau inolaz ere saihestu. Horregatik eskatzen dugu Iñigo Loyola Garrateren dimisioa. Ez jarri zalantzan Iñigo Loyoren gardentasuna eta erantzunkizuna. Kronologiaz hitz egin dezu eta baita teknikarien lana zalantzan jartzen ez dezula, hortik hasiko naiz. Kronologia horretan gauza asko aiztu zaizkizu bidean, eta deigarria da hori. Ze guzti hau, informazio eskaerak hasi zian urrian. Gero batzorde bat egon zan eta hitz egin zan. Azaroan beste batzorde bat eta bertan ere gai honetaz hitz egin zan. Eta kronologiaz hitz egin behar badegu, hau da guri gehien mindu gaituena prozesu honetan, aurreko asteaz hitz egingo dugu hasieratik bukaerara. Aurreko astean, pleno aurreko astea da, eta beti bezala, boseramaien batzorde aukitzen dugu. Boseramaile batzorde horretan, azaltzen dugu ze gai dauden plenorako, eta galdetzen da bukaeran, EH Bilduko boseramaileari galdetzen diogu. Badaukazue gairen bat esku artean plenorako, gure artean hitz egin eta lantzeko? Ez. Horraino, hurrengo egunean, aste artean lurralde batzorde bat dago. Lurralde batzorde horretan, gai honetaz, zuen ordezkari batek galdetzen du. Eta esatez zaizue, bai, badakigu informazio eskaera badagoela, erantzungo zaizuena, eta hurrengo batzordean gai honetaz hitz egingo dugu. Zein da gure sorpresa? 24 ordu pasatu gabe dimisio eskaera bat dagoela. Ez dakit kontziente zeraten eskaeraren larritasunaz eta persona bati egiten ari zeraten kalteaz. Edo arinkeria asko daukazue, edo humanitate gutxi, ez dakit zer dan. Baina uste dut, egun baten elkartu, hurrengoan elkartu eta 3. erregistro bidez horrelako idatzi bat aurkezteak min egin nahi duela eta ez gaiaz hitz egin. Erregistratzen dan testuak gainera ez du hitz egiten, kolokan jartzen dan edo ez, argitu nahi duzuen edo ez, dimisio batetaz hitz egiten da eta baieztapen askorekin. Baieztapen horien artean pribatutasuna dago. Orain esan dezu, pentsatu daiteke printzipioz pribatua dela. Idatzean ez du hori esaten. Idatzeak ez du hori esaten. Esaten du
jakin daitekela pribatuak direla. Gero esaten duzu, ez, teknikarien lana guk ez dugu inoiz zalantzan jartzen, baina zer pasatzen da? Teknikarien txostenean oinarrituta, esaten duzula, atzo beste dokumentu bat edozein balitz bezala, eta da, hirigintzako taoak egiten dizuena, beraren sinadurarekin, beste dokumentu bat horrela. Ez da teknikari batena, segu teknikarien ez dugu, orduan persona hau nor da. Eta esaten duzue, argudiatzen duena publikotasuna, ez, legeetaz hitz egiten duena. Eta esaten duzue gainera, arau bat da, bai, eske arau bat da, eta arau bat publikoa da, eta arau hori edozeinek irakurri dezake. Guk ez dugu arau horren interpretaziorik egin, baizik eta arau horrek jasotzen duan parte bat sartu da. Luzeagoa dela, araua bera nahi duzuela, sartu interneten eta bilatu eta irakurri, besteok egiten dugun bezalaxe, baina hortik esatera agindala horren interpretazio bat publikotasuna argudiatzeko, uste dut hori dela teknikarien lana zalantzan jartzea. Deigarri egin zait, ematen duala pleno hau epaiketa baten bihurtu dela, eta hemen norbaitek guk edo EH Bilduk edo PSek edo EAJak erabakiko degula pribatutasun hori bermatu dan ala ez prozesu horretan. Ni ez naiz eztabaida horretan sartuko, oso argi daukadana da, dimisio eskaera batera iritsi aurretik, badaukagula bidea gure artean hitz egiteko. Eta aurretik izan ditugun biletan esan dezue. Testu hau sartu eta aurrengo egunean alkateak deitu zigun. Noski, personak geralako, gure artean hitz egin da gauza konpontzen dialako. Bitartean ere esan genizuen informazio hori prestatzen geundela. Eta esandako bitxostenetik bat, ez hitzaizuela bidaliko egun horretan, hortaz arduratzen den langilea ez zagoelako buleguan. Baina astelehenean zuek informazio horri itxaron baino lehen, bazen nuten testua bialduta komunikabidetara. Ez zeundeten itxoiten jakitera teknikariak zer esate zuten. Beraz, esaten dezuenean teknikariak errespetatzen dituzuela eta argumento horiek balio dizuela, prensara jo aurretik eta persona batik kaltea eragin aurretik irakurri esaten dutena. Zezen duten itxaron. Bialdu zitzaizuenerako testu hori publikazioak eginda zeuden persona baten aurka. Nik deitu nizuela oker zeundetela esateko eta bide publikoa zela justifikatzeko, ez. Nik deitu nizuen esateko personak aurrez konpontzen garela, eta gure artean hitz egin beharko genukela eta ez erregistro bidez. Eta erantzuna izan zen, zuek erregistratzen dezuena denbora eta epeetan erregistratu behar degula guk ere, eta hori dela erantzuteko modu bat. Eta hori da harrigarria Elgoibar bezalako herri baten gure artean hitz egiteko gai ez izatea. Erregistro bidez gauzak sartu eta registroaren zain egotea. Gure artean hitz egiteko atzetik deika ibili behar izatea. Horrelako eraso bat egitera joatea erregistro bidez eta gure artean hitz egiteko telefonoa altzatzeko gai ez izatea. Uste dut hori bai dela larria. Eta hemen, prozesu honetan, eskatu zitekeen aztertzea, ikustea zer dan gertatu dana, norbait etortzea ikustera kanpotik zer dagoen, ez, dimisio baten bila joan zerate. Horretarakun zerate, norbait seinalatzera, kaltetzera. Eta hori da egin dezuena, eta hori larria da guretzat, noski dela larria. Guk ez genuke horrelakorik, inoiz ere planteatuko. Bai, izan, bueno, ikusten zure hitzen arabera, guk jarritako pausuei garrantzi gehiago eman diozu, hemen ez baian dagoen gaiari baino, eta hori bai zaigu kezkagarria. Gaiaren mamian ez zera sartu. Gu prozeduraz ari gera, jarritako prozedura ez egokiaz ari gera, ez dugu guk hau epaiketa bihurtu nahi, ez gara gu izan hainbeste jende gonbidatu dutena, baina ez dakago arazorikan, bereik horre goteko, eta dana entzuteko. Azaroko batzordea aipatu duzu, azaroko batzordean, komentatu zen, atxiltikan planteatzen zena zen, bide publikoen konponketa hori planifikatu beharra zegoela. Zertarako, bain zuzen horrelako gauzak ez gertatzeko. Eta informazio eskaera azaroan, gu izan ginen, lehenengo informazio eskaera egin genuena, gure kontura, baina ez
baina ez zuek udaletikan bidaltako informazio, baizik eta guk modu gure kasa egindako informazio eskaera. Eta ez gera gu gai honetan azalpenak eman berritugunak, gure aldetikan gainera ez dago inolako asmo maltzur, interes ilun edo interes pertsonalik inor kaltetzeko. Azkenean, pertsona batek zinegotzi kasu honetan bere zuen karguen inguruan jarritako prozedura ez egokian inguruan eskatzen da dimisio hau. Bi bide publiko hauen publikotasuna argitzeko, foru arauak ezartzen dituen baldintzetara joan behar dugu. Kasu honetan, Ballibarko bideak beteko lituzke publiko izateko baldintzak, eta badirudi ondasunaren inbentarioa sartzeko baldintzak betetzen dituen arren, jendeari itxita egoteaz gain, ez da ondasun publikoko inventariora argatik gehitu, ez dakigu zergatik. Eta Txerri Aztegira doan bideak ez du inolaz ere baldintzari betetzen bide publikoa izateko. Azken bide hau etzen erabilera publikorako ireki, erabilera pribaturako ireki zen eta horretarako mantendu zen, eta bere funtzioa esaten du izan da bide hornitzea, esplotazio hori horretarako hornidurarako bakarrikan erabili da. Eta bukatzeko, bide hori asfaltatu aurretikan titularitate publikotzat jo nahi izan bazen, horretarako 2013an bete ziren baldintza berberak bete behar ziren. Kasu honetan 3 urrats eman behar ziren. Txosten tekniko bat idaztea, alegazio epe bat irekitzea egon daitezken alegazio guztiak aurkezteko, eta gero ondoren osoko bilkurara ekartzea. Berriz esan, ez gera gu gai honekin eskutuan aritu garenak edo intentzio bereziren bat daukagunak, gure kontra botatako hitz gogor hoien atzean eta zuen interpretazioen atzetikan berriz diot datuak dira behar direnak, eta ona iritsi gara zuek horrela nahi izan duzuelako. Araudi bat hartu duzu eta bertan esaten dena literalki azaldu beharrean interesera moldatu duzue, egindakoa justifikatzeko, eta hori larri egitzen zaigu. Komunikazio arazoak daudela agerikoa da, eta komunikazio arazoiek sortzen dira zuen gartasun faltagatik. Eta noski ere bai, erantzunak ematen dira, erantzunak ematen diren moduagatik, ez direlako erantzuna, baizik eta modu partzialen erantzuten direlako gehienetan, eta azkenean ez diguzue beste aukerarik lagatzen. Eta gero, PSN jarrera isilik dago, ez dakite ze iritzi daukan gai honen inguruan, prest dago legeak urratzen direnean estaltzelanetan aritzea hotzan. Zuritzelanetan aritzeak egoera oraindik gehiago larritzen du, erregetarrei egindako kaltea onartu eta gai horretan bakoitza daukan erantzukizuna bere gain hartu beharrean. Marian, zeusen edezu. Bai, nik esango dut, guk bat egiten dugula, PNV-ek esan duen guztiakin, gure artean hitz egin dugula, eta eduki ditugula aurretik beste bilera batzuk. Guk honaz gatoz postureo bat egitera, eta gauzetaz aurretik hitz egin dugula, eta uste dugu hitz egin behar genuen tokian hitz egin dugula. Eskerrik asko Ariara, uste dut gure artean dagoen harremana herriaren mesederako dela eta horrela erakusten degula bion artean daukagun elkarlanak, benetan zintzua dela eta hori, marketingaz asko zaratago duan harreman bat. Hitz egin dozu momentu baten, ez naizela mamian sartzen, baina lehen esan diazu nik deitxu nizula bilera batera publikortasun hori justifikatzeko, urduritasunetik edo zakit, eta orain ez naizela mamian sartzen. Mamian sartzeko daude txostenak, eta txosten teknikoak erakusten dute zein dan prozesuaren mamia. Hasieran esan deten bezala, horrelako prozesu batek berarekin dakar edozein erakundetan justifikazioa. Berarekin dakar zergatik egin den lehen este bat bideen aukeraketa prozesu horretan zer. Noski bide gehiago daudela eta aurten berriro ere beste bide batzueri ekin beharko diegula. Eta horrela egingo dugu, guk ez dugu begiratzen, ez kolore politikoeri, ez dugu begiratzen gure lagunei. Ze azkenian horrelako gauza bat irakurtzen danean, niri gaur gertatu zait. Hainbat galdera sortzen dira, ez, eta jendea galdetzen dizu. Baina zer pasau da horrelako zehoz esateko?
zinegotzi bati horrelako eskaera bat egiteko ze egin du? Bere etxean zerbait egin du? Aberastu egin da? Bere familiarteko bati favore bat egin nahi izan dio? Ez da horrelako hori gertatu. Eta justifikatu egin behar gera gainera horretaz, ez? Eta entzun behar dugu guk hitz gogorrak erabili ditugula zuekin. Ostras, dimisio eskaera bat, baino señalizazio gogorra horik, Elgoibar bezalako herri baten, ez litzaiake gustatuko zuen azalean hori horrela bizi bihar izatia. Berriro hitz egin dezu, txostenak egon behar direla, plenotik pasatu behar direla, berriro galdetzen dizut. Burokrazia lehen etxiko dugu, lehen sektoreko produkzio bat babestoa baino? Bueno, guk uste dugu, erantzunkizunez jokatuta eta txosten teknikoa gure alde eukita, baserritarren alde egin behar degula, zalantzarik gabe. Esaten ez gera gu azalpenak egin behar ditugunak. Zuek aurkeztu dezu testua, norbaitek azaldu beharko du zergatia. Ze hemen baieztapen batzuk daude, eztabaidatu nahi izan ditugunak bileretan, eta oraindik oso argi gelditu zaizkigunak. Txosten batzuk bialdu zaizkizue, esaten dezu ez dezuela zalantzan jartzen, baina gero baietz. Orduan, guretzako larria den eraso batetatik, justifikazio bat eskatzen da, noski egiten dela, eta oso kontzienteki egiten dugun zehose da. Esan deten bezala, mina egiten digu esaten dituzuen baieztapenak, baina mintzen du ere bai formetan nola aritu zeraten, erregistroaren bila zabiltzatela. Komunikazioa ez dela ona eta norena dan komunikazio horren kulpa, ostras banik, zuekin elkartu naizen guztietan nik deitu dudanean izan da. Eta nik behintzat, nire bizitza pribatuan, persona baten atzetik, 3 edo 4 aldiz ibili eta gero laugarrenak deitzea, harremana nahiko toksikoa egiten itxen ez da zait, eta nire onerako moztu egiten dut, ez? Eta uste dut hemen, hartu emana ez dala existitu. Eta elkartukeran guztietan, bai hauzi honetan eta baita beste askotan ere, guk deituta izan eta askotan, bueltan, ekitako elkarrizketa tergibersatuta. Nahiko garesti urten da. Eta hala ere deitzen dizuegu. Eta hala ere hitz egin nahi dugu, noski hitz egin nahi dugula. Esan deten bezala guk erantzunkizunez jokatzen dugulako. Gure nahia dalako Elgoibar hobe bat izatea. Gure nahia dalako Elgoibarren alde dauden proposamen guztiak lantzea danak. Zuen partetik datozenak eta herritarren partetik datozenak. Entzun, ikasi eta hoieri bide ematen diegu. Ateak irek eta ukitzen jarraitzen dituzue. Oenguan, egisa da, ez gaudela eroso horrelako eztabaida baten aurrean. Baina argi euki bihar, proposamen bat baldin badaukozue bihar, gurekin hitz egin nahi badezue, etorri guregana eta gustora hartuko zaitzuegula, beti egin degun bezala. Guk Elgoibar eraikitzeko bada, edozein hartuko dugu, gure bulegoetan, gure telefonoan eta gure espazioetan zalantzarik gabe eta zuenera joan bergara bertan izango gara. Baina uste dugu alderdikeriaz eta bata besteaz, lokasteaz hitz egiteko baldin bada, atea oso argi itxita eukiko degula. Elgoibarrek eta elgoibartarrek, gaur zuek eukidezuen begirunea, baino askoz gehiago merezi dutela uste dugu, Inigo berriro ere esan, gure babes osoa daukazula, ez daukagula zalantzarik zure lana zintzua dela eta baserritarren bizikalitatea hobetzia dela, lehen sektoreari ere laguntzea eta uste hori ere auzian jarri dela horrelako dimisio bat eskatzen danean, beraz, benetan jaso gure babes osoa. Bozkatu egingo dugu. Guk aurkeztu dugu baita ere, orain bozketan sartzeko kontramozio bat, nun orain hitz egin duten guztia azaltzen den alde batetikan, azaltzen dugu landabideak hobetzea dela gure legealdi planean beste hainbat ekimenekin batera sartzen dugun lan bat, eta hori izan dela ona ekarri gaituena, prozeduraren egokitasunaz ere hitz egiten dugu, eta hori ere sartu dugu testuan. Landabideen izaera zein dan eta arauak zer esaten duen, baita zuen jokabidea ere ezaigula bat ere gustatu eta Inigori babesa eskaintzen diegula, hori ere orain bozkatuko dugu. Orduan lehenengo bozkatuko dugu EH Bilduk aurkeztu duen proposamena. Proposamenaren aldeko botoak, kontra, 7 alde eta 10 kontra. Eta orain EAJak eta PSek aurkeztutako proposamena. Proposamenaren aldeko botoak, kontra, 7 10 alde eta 7 kontra.
6. puntua eskari galderak. Ez badago ezer, eskerrik asko gerturateu zareten guztioi garrantzitsua izan dela guretzat eta plenua bukatutzat emango dugu.